Kaixo, ni Lur naiz. Eta ni Almami. Pasaian bizi gara eta kontatuko dizuegu gurean zertan gabiltzan. 2008 urtean udalak haur eta nerabeen babeserako adierazpen bat onartu zuen. Konpromisoa da haurrak eta nerabeak babesteko eta tratu onak bermatzeko konpromisoa. Eta ordutik protagonistak bihurtzen joan gara. Horretarako, herriko eragileen inplikazioa beharrezkoa izan dugu. Eta Niebes Alegriak oso ondo daki hori. Niebes Pasaiako oinarrizko lanbide heziketarako zentroko arduraduna da. Herriko ikastetxeak aspalditik ari gara Pasaiako haurren eskubideen inguruan elkarlanean, udalarekin eta herriko beste eragile batzuekin. 2008 urtean hezkuntza gunea sortu genuen eta hari jarraipena ematen diogu. Denborarekin konturatu ginen haurrak beraiek izan behar zirela protagonistak. Erabakiak beraiek hartu behar zituztela. Hori dela eta azken urtetan horretan jarri gea buru belarri. Gure errealitate zehatzean sakontzeko ikerketa batean parte hartu genuen Pasaiako haur eta nerabe askok. Eta ekintza plan bat ere garatu dugu. Geure kezkak eta beharrak zeintzuk diren ezagutzea eman ditugu. Eta udalarekin batera kezka horiei konponbidea bilatzeko modua diseinatu dugu. Pasaian gauzatu nahi ditugun proposamenak aurkeztu dizkiogu udal korporazioari, irakasleei, udal langileei, hezitzaileei, gurasoei, eragileei, eta eurek konpromiso hartu dute gure proposamenak elkarrekin aztertu eta horiek lantzeko sistema bat eraikitzea. Maite Kortajarenak, udaleko gizarte laguntzaileak, prozesua gertutik bizi izan du. Lan handi bat egin ondoren, azkenean lortu dugu Pasaiako haurrak eta nerabeak herrigunean jartzea. Horretarako Pasaiako eragile askorekin aritu gea lanean azken urte hauetan. Aipatzekoa da, UNICEFek haurren lagunen den herriren nazioarteko ziurtagiria eman digula eta guretzako oso importante izan dela Gipuzkoan lehenengoak izan garelako. Benetan udala konpromiso hartu du haurrak eta nerabeekin aurreran jarraitzeko, gobernantza berri bat sortzeko hemen Pasaian eta haurrak eta nerabeak sujeto politiko aktiboak izateko. Ibilbidea luzea izan da, baita ilusioz betetakoa ere. Eta oraindik lan asko dugu egiteko. Orain, herrian eragin nahi dugu. Ekintza planari jarraipena eman eta gure proposamenak nola gauzatu nahi ditugun pentsatzen ari gara. Horretarako sistema bat sortu dugu. Bidea elkarrekin egiteko eta maiz elkartzen gara gure artean sortu dugun ekintza planari jarraipena emateko. Aitziber Eguzkizak udaleko teknikariak koordinazio lanetan lagundu digu. Pasaiako haurrek eta gaztetxoek egin dizkiguten proposamenek erabat aldatu dute gure lan egiteko modua. Bengo sortu dugu beraiek erdigunean egotea. Eta hori gauzatzen ari gara dagoeneko. Orain, denboran hori horrela mantentzeko erronka daukagu. Horretaz gain, lan egiteko modu berritzaile honetan, balio hezitzaileek lehentasuna izatea bermatu nahi dugu. Esate baterako, parekidetasuna, aniztasuna edo hizkuntza eskubideak. Eta hau da guztia. Guk badugu zer esana, eta entzunak izateko eskubidea lortu dugu Pasaian. Denon artean herria hobetu nahi dugu, eta gure iritziak kontuan hartua izan dadila. Guztion artean elkar ulertzeko eta herrigintza egiteko irrikitan gaituzue.